Haupi, txirita zaleak, azken berrogei urte haietan eta pixkat gehiago markatu egin du iparraldeko bizi politikoa. Txetx, ez izenez ezaguna den Jean-Noël Etxeberri gure gaurko gomita izanen da hainbat kolektibo eta mugimenduren sortzailea bere lagun guztiekin. 2024ko larrazken honetan, lekukoa pasatzen die ondoko belanaldiei. Bazen garaia, berarekin egoteko. EHZ Festivala. Demoa. Batera plataforma politikoa. Burama, nekezale erakusketa. Eusko, bertako moneta. Patxa, bizi, alternatiba, alda. Mugimendu guztien hasieran, txetx, nasmendu propagandan, maisu. Txetx, borroka bizi bat. Adiskideak patxa deitu lokalean gaude, txetxekin eta lofekin. Beraz, egunon eta ongi etorriak gure emankizunean eta miresker gurekin izanik. Lokal hori, egoitza hori, nolabaiteko astapena dela erran daiteke? Hori ideki genuen lajugoita 6an, patxa taldearen eskutik, sortu dira hainbat kanpaina borroka ekimenak, bai feministak, bai antifasistak, antimilitarista eta insumizioaren alde, izan da ere etxe utzen okupazioko dinamika bat, lehen Baionako besta alternatibak, guk sortu genuen. Hiritarra zen, hirikoa, Baionan sortu zen. Hau pixkat berria zen iparraldean? Hiriko kultura berria zen, baina ez bakarrik hori, ordu hartio ez zen mugimendua berzaran, gazte mugimendurik. Bazen mugimendu bat, bazen kultura, bat ziren ekimen anitz egiten ziren, baina ez zen antolakunde berezidik gazte li zuzendua. Eta patxa izan da nun behiten lehen gazte mugimendua. Gero baginituen ele harremanak frantzes estatu mailan, rasismoaren kontrako mugimendu desberdinekin. Insumizioa ardaz nagusi bat zen ere bai, hortan? Egundaka gazte erabaki zuten garai batean. Uko gitea enposaketa hori, kontotan hartulik beraien eskola dumizaira, baina esoilik ere ahmadak edo soldaduskak gola ipatzen zituen barauren gatik. Niga barra gehituko nuke ere eta tarazteko, epoka hortan insumizioko mugimendu horrek errepreso handi bat pairatu duena eta lof bezalako hainbat gazte insumituak ziren garai hortan eta amailu hilabete karzelak presondegia zigortu izan dira eta bururaino egin dute. Gazte zineten, oso gazte. Zergaitik hortan zineten? Familiak biziki bortizki hartu dute kostan edo Lapordiko kostan gertatutakoa urte gutitan. Euskara desagertu, turismoa garatu mugali gabe eta abar, eta pentsatzen dut izan da txoke kultural bat nun behiten, izan da gaztean dana batentzat erantzun bat, berbada zakiterena. Nola esplikatu bizi zen sentimendu hori, baina bazen frustrazio handi bat, familia askoetan, gauzak aldatu dira anitz urte gutitan. Txetx beraz, patxa ondotik, demo sortu zenuten lagunekin. Hildo beretik ere bai,
Demoak 2000 urtean sortu genuen, eta berra jasoa zen. Ez genuen instituziorik, eskualak ez zuen existentzia legalik, egin ditugu ekintzak, auziak, mobilizapenak eta errakusteko, erraiteko, oiukatzeko hemen bazela erri bat. Kadirak ere bai. Kadirak eskual departamentoaren aldeko borrokaren perspektiban egin genuen. Guk hemen izaten alginen denak ados gure artean eskualdunak, baina kasu guzetan paben gutiengoan ginen. Oita bat ziren, berrogoita bi konseiluen artean eta joan ginen paberat, sartu ginen konseilu jokorrian, Nafarroko parlamentuan, eta hartu genituen eskual konseiluen aulkiak eskualegirat simbolikoki itzutzeko. Eta hori oihartzun alimalekoa lortu zuen epoka hortan. Ez ziren sekulan ausartu gure kontrako auzi bat eman afera hortan. Zenta bazekiten olako auzi bat izanen zela eskual departamentuen aldeko tribuna biziki garrantzitsu bat. Eta guk amost egun berantago antolatu genuen ongi etorri bat hemen. Lorpenak orduan izan dira bide seinale elebidunak, artxiboak Baionan izaitia, Euskal Departamentua ez, baina gero bidea egin du eta elkargoa bada. Aintzinatu dira gauzak. Ene usaz bide berri bat ideki genuen iparraldean eta eskualegian errakusteko bazela posibilitate bat gure borrokak, gure kesak ejamaitia bortizkeriarik gabe eta errepreso enitz pairatu dugu. Kasik 150 militante ezberdinak auziperatu izan zia. Menane, minesker, gurekin bat ginik, badu bultia bat elkar ezagutzen duzuela. Eta okerrez banago, hasi zineten lanean, nolabait gauzen erraiteko, gai sozial bati buruz, hori zen zuen ADN delakoan, ez da? Bai, borroka hori egiatxotxekin garaziko garaztarra gira biak, garazik emeretzi erriditu, eta orgoak izanez, gune turistiko bat ere zen, doni bane garazi, eta hor sasoilariak udan lan egiten ginuen denek, eta oartu ginen, hor bezomaitzuk baldintza txarretan ari zirela, ordu batzu ezpagatuak, eta orduko eskualdun gazteria, ren bidez eta laguntzarekin, beraz permanent sezon deitu ginuena, hasi ginuen, gazte hutsa ginen, 6-7 urte. Charmanke, eta beraz gero segida bat izan du zuen ibilbideak eta musikak importantzia baitu zure bizitzan eta zure ibilbidean ere bai, beste abentura bat izan zen, kulturala, musikala, Euskal Herria zuzenean. Genuen proiektu bat, festival, hiru eguneko festival bat antolatzea. Eta guk kostaletik izanez, nahi genuen partaide batekin hori antolatu, Barnekaldean, eta hautatu genuen garai horretan biziki dinamikoa zen irrolegiko irratia
Euskal Herria zuzenean, lehenengo edizioan, beraz, Arrosan, Arrosako zolan, bada kantu famatu bat ere bai. Zer izan zitzaizuen horren erakargarri eta proposamen hontan? Egia erran orduetan konzeptu dire festivala, ez ginakien txusen zer zen, eta ez dugu sekulan zauku dolutu hageman hori, zen gara jartane abertzale munduan, alaike nahi alez, kostaldekoak kostalde inguruan biltzen, barnekaldekoak basen afartarrak ranezak eureki gure artian, eta hor izan zen lotura biziki azkar bat, ezagutza egitea kostaldeko gazte edia batekin. Lehen ediziotik arrakatsa biziki handia izan da, gainat izan da formakuntza eskola bat ehunka gazten dako. Izan da sartzeate bat iparaldean, jendean izan dako eskual eta berzai munduan sartzeko edo hurbiltzeko. Gaur egun, horrein beste urte pasata, beti hor dugu Euskal Herria zuzenean hor ere bai, likukoa pasatu diezu ondokoei, eta bada segida bat, ez da? Plazer egiten du hori, belaunaldiz, belaunaldiko pasatze hori, gog laborantza mundu batetik heldu gira, etxaldiak ere emaiten dira esku batetik besterat, eta iduitzen zaut festivalare laborantza handi bat dela, Euskal Herria zuzenean deitzen dena, eta eskuz esku, hartalde desberdinak zaintzen dituze. Eta gure asmoa zen astapenetik, paperan ezagri genuen, 5 urtero izan behar zen olako egerebu bat, eta gure asmoa zen publikotik gazte ateatzea eta bolondrez bilakatzea, eta bolondrezetik arduradun bilakatzea, eta arduradun bilakatuta gero administrazioko konseilura pasatzea, eta guk sortzaileek 5 urte buruan, bukatu genuen batzuk sukaldean, beste batzuk pentsen garbiketan, eta Kunst Popular lan bat eta importantea egiten genuen, adibidez Euskal Herriko historioari buruz, bai ere toxikomaniari buruzko prebentzioko lan bat egiten genuen, IES edo SIDAari buruzko ere, zenta garrai hortan bizi presentea zen. Gio baso behiak lehen aldikotz festivalak erabili genuen eta bultzatu genuen ideia. Experimentazio asko egina izan dira Euskal Herria zuzenean festivala. Adiskeriak Robles Arangiz Fondazioan gaude, hemen Baionan, Panoko Karrikan, Baionako bihotzean, hemen bizi alternatiba hainbat kolektibo ari dira lanean, hemen ikusten da, erlauntza bat da, hainitz erle ari dira lanean, hain zuzen, beraz Eliz eta mil esker gurekin juntaturik, zer egiten duzie, txostenak preparatzen? Gai batzuk lantzen ditugu, beraz adibidez garraio publikoak, edo elikadura, edo gure asmoa da gai hori mai gainean ezartzea eta gauzak aldaraztea. Guk erraten dugu radikalak girela eta pragmatikoak ere. Eta beraz behar ditugu beti zerbait aintzinatu, zerbait lortu. Des médias qui courent dans Bayonne pour ne pas manquer la dernière action de Bici. Jende hainitzek pentsatzen dute, galdua da. Ez da galdua, gauza hainitz egiten aldira, eta irakutsi nahi dugu egiten aldela. Eta beti baliatzen dugu umorea, gauzak piskat dekalatuak. Une entrée sautillante dans les locaux de la Société Générale de Bayonne. Des militants écologistes de BC débutent ainsi un bras de fer avec la banque qui, selon eux, soutient le projet Alphacol en Australie. Alphacol, c'est une mine à ciel ouvert, avec port, chemin de fer et destruction d'une barrière de corail. Même à 17 000 km de Brisbane en Australie, les kangourous de BC sont inquiets. De son côté, la banque précise qu'elle conseille simplement Alphacol, mais n'y investit pas, et que cette mine n'est pour le moment qu'un projet.
proposamenak egiten dituzuela, kontraproiektuak edo soluzioak ematen. Hala gertatu da, ere berriketan okerrez banago, Mugerreko flete gune horretan, 3 hektara desagertzen ziren, Bart deitzen diren eta haietakoak, zuek deia darka aritu zineten. Beste elkarte batzuekin ari girela eta adibidez kad elkartearekin. Erantziguten, bai, biziki importantea da enpresa, enoviz enpresa atxikitzea, zenta bestela joanen dira eta enpleguak galduko ditugu, eta guk erraten dugu ezin dugu hautatu ekologia eta sozial mailaren artean. Eta beraz, erran dugu, badira beste aukera batzuk, eta ikertu behar dituzue, eta presioa eman dugu elkargoak zerbait atseman dezan, enpresa hemen atxikitzeko, baina ez egune hortan. Hain zuzen, izan zen Frantziako itzulia bizikletaz eta alternatibaren bitartez, jendearekin harremanetan, sare bat ere hor sortu zen. Bakarrik gure lekutipian ezin genuen irabazi ezer, eta ordean erabaki genuen dinamika bat, alternatiba zabaltzea, Frantses estatu osoan eta nola egin, ordean guk hemendik, lokal hortatik, erabaki genuen Frantses estatu osoan eta Europaren parte batean ere, zenta izan ginen Alemanian, Suizan, Belgikan eta bar. 4 hilabetez bizikletaren itzuli handi bat, eta ordean pastu gira hola 186 lujalde ezberdinetan, eta eguerdiro gauero egiten genituen bilkurrak hango elkarteekin, topaketak prentsarekin, autetxiekin eta bar, egin genituen 5.800 kilometro, eta heldu ginen Pariserat 2015ko iraien 26an, eta antolatu izan zen Errepublikako plazan, alternatiba handi animaliko bat, eta 50.000 personak egon dira. Yep, egunon! Ongi! Mire esker gurekin izanik. Aipatu dugu emankizunean zehar, hainbat mugimendu, hainbat kolektibo, bata da sortu den azkenetakoa, alda. Erabaki genuen jenden gana joaitea, herri auzoz auzo, bereziki Baionan, eta hasi genuen olako galdezketa bat, nahiko luzea, eta horrein egiten ginen etxe bizitzen azpikaldeetan, merkatuetan, inkesta horien bostun bat jenden erranak bildu genituen, genean nahiko polita izan zen, eta hor arazo nagusien artean etxe bizitzarena atera zen. Egin zen diagnostiko orokor bat, identifikatzeko zertzen zinez arazoa edo nondik zetorren arazoa. Biren eraginaz zabaltzen ari zen arazoa, jende etxetatik kanporatua, eta lehen proposamena izan zen konpentsazio neurria martxan jartzea hiri elkargoan. Eta konpentsazioa da, nik neuk etxe bat balin badut, apartamendu bat balin badut, ematen dut Airbnb delakoan, baina bertze bat, tamaina sortu behar dudala, beste bat eman behar dut merkatuan gainontzeko biztanle. Adibidez, kanporaketa hainitz anulatu ditugu, eta hor familia edo persona baten bizi aldatzen duzu, eta ikusten duzu bere aurpegian irriño bat, segundo batez dena aldatzen da. Eta gogoan dut, eta azken galeratsua berri izango da, baina laguntzen egin zenuten ekintza. Jabean izan zen, eta ez zuen errespetatu alokairuaren mugatzea, tentxopean diren 24 herrietan indarrean dagoena,
errebaitu ezin dutela, emendatu nahi duten einean alokatzaile batetik bestera aldatzen delaik. Eta zen beran izakoa, orduan erabaki genuen egitea olako Brise de Nice ondartzeremu bat bere baratzean. Une photo de soutien pour Béatrice Mollaran et Tchetch Etcheverry quelques minutes avant le début de l'audience devant la 16e chambre correctionnelle de Paris. Des sourires mais une tension palpable aussi face à l'enjeu de ce procès. Les deux prévenus encourent 10 ans de prison pour détention d'armes et d'explosifs en relation avec une entreprise terroriste. Plazer dut zurekin bat egitea. Beatriz, mil esker gurekin bat eginik, hau da, aurten, 2024an, bakearen artisauak edo ofizialeak berriz ere albistek izan dira. Hauzia pasatu da, erabat libre zirezte, baina hori baino lehen eta desarmatu behar zen. Eta artisauek lortu dute hori. Oui, il faut dire qu'au départ, Théa annonce en octobre 2011 la fin unilatérale et définitive de la lutte armée. Donc, c'est quand même, ce n'est plus une trêve, c'est vraiment la fin définitive et unilatérale. Je crois que, comme beaucoup de personnes, nous avons cru à cette déclaration. Se poser la question des armes qui étaient à droite, à gauche, qui représentaient un vrai danger. Et les gouvernements ne bougeaient pas, tant l'espagnol comme le français. Donc c'est la société civile qui a décidé de prendre en main, et notamment Baké Bidéa, les artisans de la paix. Et moi, dans cette histoire, j'ai prêté ma maison et je ne le regrette pas, bien au contraire. Behar zen hori, zu beti violentzi gaberiko bideak hartu dituzu zure lagunekin, eta etari ere azken puntua emaiteko aritu zerazu lagunekin. Nahi genuen orrialde bat definitiboki itxi eta berri bat ideki. Nahi genuen eskolpresoak urbildu eta ateratu. Eta nahi genuen gizartean gauzak beste molde batez berriz has dezaten. Eta nahi genuen guk eskual gizartea, sensibilitate guzietako autetxiak, gizarte zibilaen ordezkariak, populazioak. Eta ordean Lurzoan egin genuen zerbait aski fuerte, pixkat egoera hori mugia azteko eta gauzak antzina azteko eta lortu dugu. Zenta 4 hilabetez gauzak enitz mugitu dira, armagabetzea lortu da, gero eskual presoetaz hasi gira mintzatzen Pariseko gobernuarekin eta geroago Madrilgo gobernuarekin, eta gauzak entzinatu dira. Beatriz ere, zuk eta lagunek bete aipatu dituzu ere bai, biktimak. Dans ce conflit, il y a eu des victimes, des acteurs, enfin, il y a eu beaucoup de souffrances de part et d'autre, mais toutes les victimes doivent avoir une reconnaissance. C'est par ce biais-là qu'il peut y avoir une réconciliation qui sera très très longue. Je ne parle pas de pardon, qui a une dimension un peu christique ou religieuse, mais au moins un vivre ensemble qui puisse se développer. Mil esker, Beatriz, eta orrialde bat ere itzultzen da, zure engabiamenduarena, segituko duzu, baina 2024an lekukoa pasatzen duzu. Bai, zenta... Jadanik adina bizkat badut orain eta nahi nuen, baina espalditik, ari gira prestatzen elkarrekin duela 5 urte, lekukoa pasatu, badia gazte belanaldi biziki baliogarri, eta ordean gauzak ongi bizen dira, eta ordean nik nahi nuen ene burua lehen lehotik ateatzea, eta bigarren lehora pasatzea, maita nahi nuke, ezakit zenbat denbora gelditzen zaikit, nahi nuke formakuntza eta transmisio lan batzuk egin,
eta horrean segur aski hortan hariko niz datorren urteetan. Mil esker beraz txetx bideon, mil esker Félix. Beatriz, parte hartu duten lagun guztiak eskertzen ditut eta laster bat eginen dugulakoan izan da, izan untxa, ongi bizi eta laster arte. Aio!